urdinen pelotarekin segitu ala aldatu. Eta azkenean aldatzea erabaki dute. Ondo engainatu du Soroa, baina txapapera joan zaio Iñakua Tolosari. Oso bera gainea. Gorrien lehen tantoa. Soroaren estraineko sake hausia izango da. Eta presarik ez du. Aukeratu dute pelota. Tolosa eta Auskini eman. Antzeko xamarra ematen du. Soroa. Soroak, eraman Auskinek. Armandoz, gozatuz. Arro, gora joan zaio Almandozi, 3-1. Beraz, pelota aldatzeari ez diote bat ere tekinik atera Gorriek. Eta Tolosak eta Auskinek pelota Garberarekin segitzeko erabaki hartu dute. Tolosa 3. Eraman Almandozek. Asko Soroak ere. Auskinek atzera. Auskin triste xamar ibili du, golaratxo batean, Josean, baina gaur berriz ere gozatzen eta ondo jotzen ari du. Bai, ala ematen dik, konfiantza ipari ebintzat ibiliek. Atzereko hilabete honetan, joko handikin ibili duen. Eta ikusiek hilabete honetan bintzat, atzereko 15 hortan bintzat, partidu batzutan ikusi, eta hola konfiantza ipari ikaraz, eta pelota errez galduz, eta ibiliek, baina atzea berriz gaur ematen di bintzat, gozatzen hasi gaur nego tantotan. Almandoz berriz oso ondo zebilek. Bai, oso ondo ibiliek, auto udaran partidu bikain egin dizkik, eta partidu asko jogatu gainea, eta gora indik, debuta euskoti gora indik, eta oso ondo ibiliek. Auskin. Eta Almandozi, ezker eder horretatik, ies egin dio pelotak, 4-1. Urdin dago, 1800 eskaintzen dute gainetik. Tolosa. Sake laburra, eta tanto. Lehen da biziko bisakeak beldurgarriak izan dira, hau nahita ez eraman beharrekoa zen. Tolosa. Hau txarragoa da. Bederatzi terdian sartu behar izan du. Esku ezkerra. Almandozek, aurrekoa baina askoz ere zitalagoa. 6-1. Eta
Seitik, lau bintza saketik. Beste pelota gor alde indira bintzat, almondu zeide. Gora. Hiru sake bintzat oso gaizto izan dituk, beste motzatea unoi, hoi erabateko muku hauen, baina beste hiruek oso motzak izan dituk. Oso gaizto izan dituk. Tolosa erasoan, atzera Soroak, ongi. Arro, Auskinek, atzera Almandozek. Tolosa Gauskin utzi, atzera Arriezuarrak. Aztertu gainera, eraman Almandozek, Tolosa. Gauskin. Gozatuz atzera. Bikain ari da. Arro, eutsi Almandozek. Horrezko gozatu Euskinek. Eraman Almandozek, Tolosa pelotaren bila, txokoan utzi. Igarri egin dio Almandozek. Ongi Euskin boleaz. Ondo utzi di, baina zuzen egun Almandoz. Da Almandoz oso ondo betetzezki zulo. Aurrela di asko launtzeziek. Ondo ikusteik, pelota eta zein behar duen. Kontrariok eta oso pelota diegortan. Ederki gozatu du orain ere. Soroa. Etxi Almandozek. Atzera Tolosak. Zeharkia idan, Auskin, Bikain, hau ere. Eman da gaia, fontu zerri eman da, gozatzen. Eta elegantea ide pelotan. Gora, bai. Orain oso gora joan zaio, 2 eta 6. Askotan gertatzen zaigu, pelotari baten joku ona aipatzen hastean orduan egitea utxen bat. Orain ere bai. Auskini oso gora joan zaio pelota hori, 2 eta 6. Soroak beste zerbait nahi du. Saskien bila dabil. Almandozi ere galdetu dio, ea pelota hau zer iruditzen zaion. Almandozek oniritzi eta gero. Horixe aukeratu dute. Orain kantxan dabilen bakar hori. Dirua doblean, 500.000 eskatzen dute azpidik. Auskinek eraman Soroaren sakea. Tolosa. Zabalera Soroak. Eraman Tolosak. Ezkerziarra ongi. Ordu aukera Uitziarrak. Beharriz ere Zabalera. Bikain. Hori ere jaso ordea Tolosak. Eta orain Soroak utz egin du. Utz galanta. Tantoa oso ondo landuta. Oso ondo mugitu pelota, anaiak oso pelota zaila eman dizkik, da zailena atzenekoa. Ia pasautako pelota zalako.
eta gero jundek atzea pasatzea, atzea jotzea junde pelotoi. Eta behaz puntekin jo, eta pelota garbi beha, ze arki izatzen, pelota pasauta barrakotuik, oso zaile, eta hor jundek atzea jotzean etzat. Eta behaz puntekin jo, justu, kutxu jenik, jo ez dikiten, jo izan malu, txapa baina izango guen, eta txapazpi aldein ziok. Hor sinale du, eskua astintzen ari da, eta Atzamar puntekin jo izango du, bai. Eta Almandozek duen ezkerrarekin iramateko moduko sakea zuena, txapapera. Bai, gau sakea asko galtzera idek. Galdu bi bakarrik indizkik, baina ez 8 eta 2 jun eta 5 tanto saketitea asko eta atzela jotintzat. 3 oso zaila egituen. Tolosa. Erdira, eraman Almandozek. Gantxoa Tolosak. Almandoz. Gehiago gozatzen eta gehiago atzeratzen ari da Auskin. Eutxi, arro. Aztertutako pelota, eraman ezin Almandozek. 9-2. Batzuk eramateko ia ezinezkoak, beste batzuk oso zailak, oraingo hau ala izan da esate baterako, beste batzuk berriz bizpairu erresamarrak ere bai, behintzat, tanturik hor bukatzen ari dira. Bai, eta hik esan dekena, batzuk gaina suerte txarrakine bai, olakotan, pelota zaile jartzeizkiek, ikusteek, beak erresak galdu izkiek, baina beste atzko behintzat zaileke bai. Tolosak atera du, eraman Almandozek, atzera Tolosak. Lehen da biziko kuadroraino bila joan da Tolosa 3garrena, hor ez dakit seguru, uste du gauza bat baino gehiago pentsatu dituela. Bai, eta pelotare gainera etzaio gainun dutzi, atea, eta hola jotzezkoetan hobea guztea. Ondo junde bile, pelota horrena, baina pelota etzaio ondore atea. Eta gero atzereko orduan oso behan dut agaizki, barruan intzuntzaio pelota. Pelota guzteko egon bizate, gatzelari jutek, eta utzin behie. 3 eta 9. Atera du Soroak, gaiztoa benetan, eraman Auskinek. Txokoan deja da Soroak, eraman Tolosak. Almandozentzat aukerakoa. Atzera, zazpian bote, errebotetik eraman. Errebote ondotik Auskinek. Eta orain Tolosa entzat aukera, Soroari baztertu egin zaio eta. Gantzi, bai gantan. Tolosak Auskin utzi. Berriz ere pelota asko baztertzen ari zaio Almandozi. Eta azkenean ez batak eta ez besteak. Pelota garaiz eskatu du Almandozek, Soroak berak sartzea pentsatu du hasieran,
berandu utzi dio Almandozi eta honek azkenean ezin izan du eraman, begira. Tira intzio barru aldeare, eta gero atzereko orduan behan dutzi soroak. Hamar eta 3. Hasieratik nagusi urdinak. Atera Tolosak. Sotamanoz erantzun dio soroak. Atzera Auskinek, eman da. Soroa, atzera. Aztertu gintzaio ere bat Auskini. Bueno, Eta txapa. Txapa. Guk ez dugu txapa hotxe gentzun, eta gainean otezen ere pentsatu dut, baina nonbait txapa ukitu du pelota horrek. Epaileek ez dute ontzat eman, 4 eta 10. Juan Miguel Soroa. Zabaletik eraman Auskinek, bildu. Atzera Almandoze, goraingoan ederki errotu eta gozatuz. Eutsi Almandozek. Soroa. Keinu, atzera Almandozek. Eraman Tolosak. Ez du gozatu Lesakarrak. Sartu gintzai hor pelota. Atzera Tolosak, eman da, orain ere. Aso Almandozek. Eraman hori ere. Tolosaren gantxoa. Auskin. Beste gantxo bat, bizi, jaso Soroak. Berriz ere Zabalera. Auskinek atzera, bikain. Benetan bikain, meritu handikoa Almandozen ahalegina. Badu mutilonek sasoia. Pelota zailaskoak eraman hori ditu ia ezinezkoa zen. Nahikoa egin du. Bizangoak airean zituela jauzi eginda jo behar izan du pelota hori. Eta ia ezinezkoa zen. Eta tanto polita izan da. Bai, partiduko tanto izan dek, oso politi, Horratzat, behai botazio, hor pixka zehatu indik, baina, alare, pelota txarratziak, laune guzteko hori. Da hor bikaina argi hondek, Auskine, Eta begira, oso argi, eta bikaina aprobetxau gozagure bai. 11 eta 4. Bero egiten du gaur Logroñon. Eguzkiak gogor jodu egun osoan eta haizea ere epele dabil. Eta pelotariek eztarria zintzurra busti nahi izan dute. Azken tanto gogor borrokatu eta politonen ondoren. Atera du Tolosak, eraman Almandozek.
Bost erditik. Eraman Tolosak. Etxi Almando Zeg ongi. Oso ondo jetxitakoa zen, baina eraman egin du Tolosak. Berriz ere Antxe. Hori ere jaso Amezketarrak, Ormabikoa eta oraingoan bai. Ondo landu dute tantoa gorriek. Behin eta berriz pelota jetxiz eta txokoan moztuz. Bata eta bestea. Eta azkenean, ja tantoa ondo landu eta gero. Ormabikoa edarki egin du Uitziarrak, begira. Bost eta 11 eta Almandoz aldageletara joan da, ez da erdi errenka edo zer joan den. Behar bada lehen atzeraka jauzi eginez joduen pelota hartan edo golpeen bat hartu izango du. Epaileetako bat berehala joan da Almandozen atzetik. Eta ez dut uste zer larririk izango duenik. Hemen golpe handi hartuik eroi ganen, atzak etorri eta urduko guztia izango golpen baten zera. Eta uruzko tanto bat jogatu dik eta buruarekin lurra joeztuenean ere. Bueno, kantxan da berriz ere Almandoz, hortxe duzue. Bost eta 11. Hasi dira pixka bat errekuperatzen gorriak. Hasi eran suerte txarxamarrare izan dute. Almandozi zenbait pelota baztertu ere egin zaizkio eta orain hasi eran baino oreka gehiago dagoela ematen du jokuan. Markagailuan alde handixamarra egonagatik. Eta hasieratik oso sendo ari dena, seguru. Hauskin pelota gozatu eta bizi joz. Atzera berriz ere. Sosoroak atzera Euskinean. Almandozek eraman. Pelotaren bila, keinu egin atzera eta Soroarentzat guztiz ezinezkoa. Aurrela ike pelota ipare jokatu indek, askotan eta bine juruzko zen minitean. Eta Auskin bikaina zegok, Bai, dotorea ide gaur pelotan, toke bine eta biziedik eskui hortan, eta gaur pelota bikain gozatzen aidek. Eta guain, nola mandio frontizerdin, horkin join da, eta nola tean beskutik. Oso biziata zain eskutik. Sola junde, baina frontizerdi jota, ia errebotean junde, baina azpitik, ez goiti bueltan pelota. 12 eta 5. Tolosaren sake arro eraman Almandozek, Tolosa atzera. Hauskin. Pelota asko baztertzen ari zaio Almandozi. Oraingoan bote txikixemarra egin dio. Eta gora joan zaio. 13 eta 5.
Tolosaren eskuetan pelota. Eraman Albandozek, Tolosaren gantxoa. Atzera euskine. Bikain. Tanto izangoek, ez? Botigoleoz. Dotore eraman du meritu handikoa izan dago ere Albandozek. Txoko anutzina izan du Tolosak, baina ez du ondo utzi. Eta gero Uitziarrak zabalera jo eta Tolosak eraman ezin. 6 eta 13. Dena, Josean, Tolosa hirugarrena. Aspen debutatu zueneko lehen da biziko partidoi eta baino askoz ere hobeto jokatzen ari duk orain, beste itxura bat, beste joku bat, beste konfiantza bat, eta ez du garritzeko orain partiduak jokatzen ari du sarri, eta jokatu gabe ezin du ez konfiantzarik eta ez jokurik ez erartu. Ez, partidu gutxi jokatzen ari duen eta orduan gutxi jokatu izko pelotarik konfiantza galtzedik. Eta oain behintzat defensan pelotara bile jutek beste joku bat ikusti zaiot. Ondo gaizki jokatzen bat zauket, baina konfiantza gehiokin. Eta askotan esatek konfiantza nola galdu lehik pelota jateken beste urte pelotan eman dakeo. Baina izan izki pelota bola batzu, goita bi ez talako iristen, gaizki dira bilelako, fronto jatea, eta erabat ikaraz etortzana, eta golpea botatzen gaizki botatzen jola, eta erabat galtzeuna, beburukin konfiantza eta ikaraz etortzana, ikara horre behintzat askotan beburukin gaizki ikusi eta gaizki jokatu azteik askotan. Almandoz. Tolosak eraman Albandozek, atzera berriz ere Tolosak. Bikain berriz ere Euskin, Tolosa pelotaren bila, gantxoa eta tanto. Ez du gantxoa gurutzatu. Etzi nahi, hor bertan nahi zin usteit. Eta erdian atea zaio, baina ala da indarren ziaken eta lehetzat ez dugu gurutzatzea, Hortxe dugu errepik apena. Bertan nahi zela uste erdi atea zaiola, hor bertan zuzenen, indarren. 14 eta 6, 8 tantuz aurretik. Euskin. Bikain gozatu du orain ere. Ikera garri eta erregotera. Haze pelotazoa. Haze partidu itera idana, Euskin. Lauretan onena, zalantzari gabe, bera. Partidu ikaragarria egiten ari da, asko jo. Eta galdu berriz, alerik ez. Begira, Oskarren kuadrotik, haze zartako eman dion pelotari. Material pixka bat badago, egia da hori. Pelota hau desente biltzen dena da. Baina, eman da. Hau tanto zela ikesaketik. Alaxe da. Oso gaiztoa zen. Errebote ingururaino joan da pelota hori. Eta handik ez du eramateko modurik izan Almandoz lesakarrak. 10 tantuz aurretik. Urdinak eta alde hori kantxan ikusten ari garenaren islada da gainera. Eta tanto txokoan luze jodu
eskubik da ondo aidek ematen, saken ikustekoi, pelota jatek eskubikin da aurrelari behintzat, sakatzeko garaien hotzailek ez dira, ganai ez tek eskubikin hotzaila, baina bizi-bizi daula ikustek, asko sakatzen aidek, hemen zazpi ingurua, eta pelota asko gurutzatzen da, sake txar asko iten aidek, o sake honak behantzat, asko sakatzen aidek, eta ikustek moztutzen duen garaien eskubikin miniten aidek. Atera du, eraman Almandozek, Tolosa. Eskerrez arriba de pelotoi. Botoiak galtzabatu gara ziok. Atzera Almandozek, gozatu zorain bera ere. Hor baztertu dintzaio pelota, asko baztertu zaio gaur, asko. Zabaletik, eraman. Atzera berriz ere Auskinek bizi-bizi frontis erdian jota, eraman Almandozek, Tolosa. Auskin. Aztertu Soroari ere. Atzera Auskinek. Gora. Eta Almandozek ikora, 18 eta 6. Ez da ondo hasi. Eta bukatu ere uste dut, gaizki bukatu behar duela. Ez da atzelari galtzailea Almandoz, ez da gutxiagorik ere. Baina, gaur pelota asko galtzen ari da. Txarrak ere asko, baina... Jo ematen ari zaizki gaina, Auski behintzat ikeragarri ematen ari zaio, eta gaur lan asko izaten ari dek. Askotan txarra gaina. Tolosa esakea, hau ere beldurgarria, eraman Almandozek. Tolosa pila, azkenean Auskin utzi dio, honi baztertu, Soroa. Ondo. Eta berriz ere gora. Asko galtzera idek. Behartutako bai, txar asko izan dik, baina onak bai. Azkenengo biak berdin galdu ditu. Alde handia zen markagailuan, 13 eta 6 aurretik izan baititugu. Urdinak eta gainera azken 6 tantoak eurek egin dituztenez, garaipena oso hurbil dute Tolosa eta Auskinek. Tolosaren gantxoa urruti xamarretik, atzera Almandozek. Soroa. Jokoan moztu Tolosak. Gantxoa orain, jaso Soroak. Txokoan utzi Tolosak, eta ala ere tanto. Arrimatu intzaio. Antxe zegoen Almandoz, ondo joan da, horrelakoetan joan oiden moduan, ikusi du zitekeena zela Tolosak boleaz hartu eta txokoan uztea, zuloa oso ondo bete du, horrentxe ikusiko dugu, hor ikusi du Soroa zabalera abiatu dela, bera berriz txokora joan da, hor begira, hortxe zegoen, oso ondo jarrita eta erraz heldu da, baina baztertu egin Saltxet esku esartu gaina, da harrima egin Erasorako aprobetxatu nahi zuen pelota hori, zabalera gurutzatzeko, seguru asko, eta eskua saitxetik sartzen hasi denean baztertu egin zaio, eta txapapera.
Atzera Almandozek. Motz geratu zaio Euskini. Baztertu Almandozi. Keinuak egiten ari da. Liteke beste pelota baztertzea. Esan ez edo. Soroa. Zaretakin. Atzera Euskinek. Soroari baztertu egin zaio. Tolosak keinu. Euskinek ez du hor gozatu. Horre ez. Zabalean luze Tolosak. Bikain. Intentzioa horixe zuen, Zabalean luze jotzea eta benetan dotore egin du tantoa begira. Oso tonto polita eta merito hondikoa. Urdinen 21 garren hau, 21 eta 6. Aixe dramate partidu aurrera Urdinek, hasieratik gainera. Tolosaren azken sakea, Txaloak. Eraman Almandozek, doi, txapa gainekoa, jaso Tolosak. Eta Almandozek gora. Olaxe bukatu hartzin partidu. Gaizki hasira eta bukatu ere alaxe egin du. Pelota asko galdu ditu Jesus Mari Almandozek, ez da normala. Ez delako atzelari galtzailea, ez da gutxiagorik ere. Baina alaxe hasi da aldrebes eta askotan gertatu egiten moduan zuzentzeko biderik ez du aurkitu. 349 pelotakade izan ditu partidu honek, 40 minutuko iraupena, jokoaren iraupena erdia, 20 minutu eskas, 19 minutu eta 52 segundu. Eta azkenengo tantoa oneraxe bukatu da. Almandozek pelota ona zuen, peloteoan nagusitzen hasteko asmoa zuen pelota horrekin, baina gehiegi arrotu du, gora joan zaio, eta estadistikek datu hau esek utzi izkigute. Sakez, tantu bakar bat ez Soroak, Tolosak 6 egin ditu. Bipareta bakarra ikusi dugu, Soroak egin duena, airez 2 tanto ikusi ditugu, biak Tolosarenak. Buruz gain pasatutako pelota bat izan da, Tolosak pasatutakoa, Zabalean tanto bana egin dute Soroak eta Tolosak, erasoan bana galdu dute, eta beste bana ere galdu dute, Tolosarena behartuta galdutakoa. Eta atzelari dagokienez, hemen ja galdutakoak asko izango dira. Buruz gaineztu Almandozek pelotarik pasatu, Euskinek bat pasatu dio buruz gain Almandozi. Eta galdutakoak 9 Almandozek, 9 horietatik 2 behartuta galduak, Euskinek 2 bakarrik galdu ditu. Beraz, pentsa, Almandozek 9 gehi 6 sake, 9 eta 6 15 josen. Eta Euskinek berriz 2 bakarrik galdu. Eta gainera peloteoan erraz nagusitu eta askoz gehiago. Bai, gaur alex izan dega Almandoz, gaizki hasi, gaizki bukatu eta gaur zuerte txarra izan di.